Kaixo, goazen ikustea nola ebazten diren lehenengo mailako ekuazioak. Lehenengo mailako ekuazioek soluzio bakarra dute edo ez dute izaten. Orduan, hortarako pauso hauek jarraituko ditugu. Lehenengo parentesiak ezabatu behar ditugu. Gero, izendatzaileak. Hirugarren pausoa, isa dituzten gaiak atal batera eraman behar ditugu, eta isa ez dituztenak beste aldera. Isa isolatzen dugu, eta azkeneko pausoa da, soluzioak simplifikatu egiten da. Orduan, hau da ebaztea. Lehenengo pauso honetan, ez dugu ez parentesiarik eta ez izendatzailearik ikusiko. Hasiko gera, hemenik aurrera, hirugarren pauso honetatik aurrera. Eta gehiago aurreko bideotan sakonduko dugu gehiago. Eta hasi aurretik hau jakin behar dezute. 3 gehi 2, biak batutzen nahi direla. Biak dira batu gaiak. Biderketan, biderkagaiak direnez, biak bidertzen ari dira. Kaso honetan, kenketa batean, 4 batutzen ari da, eta 2 kentzen. Eta zatiketa batean, zenbakitzailea bidertzen ari da, eta izendatzailea zatitzen. Orduan, hau oso importantea da, jakin behar dugulako, bakoitza zer ari den egiten, ze ekuazio baten atal batetik bestera pasatzeko, kontrako eragiketa jarri behar diogulako. Orduan, has gaitezen lehenengoarekin. Hau, isa gehi bat, berdin isa. Orduan, zer egiten da? Egiten dena da, isa dituztenak alde batea eraman, eta besteak bestera. Orduan, eraman ditugu denak ezkerretara. Orduan, isa ezkerrean dago, guztien dugu ezkerrean, hau pasatuko dugu eskubitik, zada eskubian, eskubitik ezkerrera. Zer da egiten, ez badago ezer batutzen. Bestaldera, kentzen. Berdin, eta hau, batutzen nahi dena, bestaldera, kentzen. Kontrako eraiketa. Isaken isa, nik egiten dut horrela. Batken bat, berdin, minus bat. Zer bada batken bat? 0. 0 bidea isa, 0. Orduan, gelditu naiz, isari gabe. Honek esan nahi du, ez dagoela soluziorik. Orduan, ekuaziorik ez du soluziorik. Logikoa da. Nik zenbaki bat, gehi bat, ezin da izan zenbaki berdina. 5 gehi bat, 6, 10 gehi bat, 11, ezin da izan 10 gehi bat berriro 10. Orduan, ekuazionek ez du soluziorik. Goazen bigarrenarekin. Isa, ken 3, berdin 7. Az gaitezen. Isa dituztenak alde batera, atal batera. Utziko dugu ezkerrean, ezta? Hau da, banatzen duena. Horran ezkerrean utziko dugu isa, ze honek ez du isa, eta honek ez. Horran, horiek haren emango ditugu. Horran, isa berdin, lehenago kopiatzen dugu dagoena, 7 dela. Eta gero, pasatzen dena. Zer da egiten, kentzen, bestaldera, batutzen. Orduan, isa berdin, 7 gehi 3, 10. Horran, hemen soluzio izango ezake 10. Goazen ikustea, betetzen den edo ez. 10. Ken 3, 7 betetzen da. Horran, soluzio bat badu ekuazionek. Goazen ikustea urrengonek. 5 isa, ken 2, berdin 13. Isa dutenak alde batera, kaso honetan ezkerrera dutziko dugu. 5 isa. Eta besteak eraman ditugu eskubira. Lehenengo, kopiatzen dugu dagoena, 13. Eta gero, pasatzen dena. Kentzen ari dena, bestaldera, batutzen. Orduan, 5 isa izango da, zenbat? 13 gehi 2, 15. Orain, batuketak egin ondaren, isa isolatu. Orduan, isa isolatzeko beti zer dago, 5. Zer da egiten 5? Bidertzen. Goatzen zate hemen, puntu bat dago lan, ez eta ez jarri. Orduan, bidertzen dagoena, beste aldera, zatitzen. Isa berdin, 15, eta pasatzena, zatitzen bera. 5. Orduan, azkeneko pausoa da, isolatu. Eta gero, simplifikatzea. 15, zati 5, 3. Goazen ikustea, ondo egin dugun, isa berdin, 3 den edo ez den. Jarreko dugu. Isaren ordez, 3. 5 bider 3, ken 2
berdin, 13. Bost bider iru, 15. Ken bi, 13. Zuzena da, ezta? 13, berdin, 13. Horra, hau da, ekuazioaren soluzioa. Hurrengoa. 6 ken isa berdin 8. Hemen bi aukera ditugu. Isa eskubira eramatea, edo isa ezkerrean uztea. Nik utziko du nahi eta ezkerrean, zailagoa da, kaso honetan, ezkerrean uztea, zuek ikusteko. Eskubira eramaten badu erresagoa da. Horran, guaz ikustea, ezkerrean gelditzen bada. Horran, ezkerrean gelditzen bada, kentzen nahi dena, mantendu behar da, kentzen. Minus isa, mantendu behar da. Eta horren bestek eraman behar ditugu beste aldera. 8 eskubian dago, mantentzen da. Ez da jo, ez da aldatzen. Hau aldatzen da, ezta? Ezkerretik eskubira. Horren ikurra ere aldatu behar da. Egiten nahi dena. Zer egiten, batutzen. Beste aldera, kentzen. Orduan, minus isa berdin, 8 ken 6, 2. Eta orduan hemen dugu arazoa. Ze isa ez dugu isolatuta horrendik. Orduan, hemen, bi bide daude egiteko baita ere. Eman dezakegu minus hau eskubira, eta soluzio izango dezake. Zergatik egiten da hori, hemen ez dago zenbakirik, ez da? Zein da ez badago zenbakia? Bat. Orduan, jarra dezakegu horrela. Orduan, bidertzen nahi dena, beste aldera zatitzen. Isa berdin, 2 zati minus bat. Zen bada 2 zati minus bat? Minus 2. Orduan, emaitza hau da, orduan, egin dezakeguna da, hemendik, zuzenean, honea pasa, kentzen nahi dena, minus hau, beste aldi pasa. Hori egin daiteke. Eta beste aukera zen, isa hau ez isolatzea ezkerrean, bezik eskubian, guk nahi dugun lekuan, nahi dugun atalean isolatu ezakegulako. Orduan, utziko dugu ezkerrekoak isari gabeko entzat. 6, kopiatuko lehenengo, 8, ezkerrera eranango dut, gehi, batutza dena kentzen, berdin, eta isa, kentzen nahi dena, batutzen. Orduan, 6 ken 8, minus 2. Ikusten duzue, atazte dela berdina. Isa, minus 2 da, hau da, minus 2 isa da, gauza bera da. Ekuazio honetan, minus 2. Guazik uste ondo egin dugun, eta hortarako jarriko dugu isaen ordez, minus 2. Minus delako jarri behar dugu parentesi barruan. 6 ken minus 2. Orduan, ken minus, nola jartzen da? Gehi. Orduan da, 6 gehi 2, 8. 6 gehi 2, 8. Orduan, soluzio da. Guazte ikuste horrengoa. Kasu honetan azkena. 2 isa, ken 3, berdin, 4 isa, ken 7. Erabaki bat dugu, nora isolatu, isak ezkerrera edo eskubira. Egingo duguna ezkerrera. Eskubira erresagoa da, baina kasu honetan ezkerrera egingo dut. Gehienak ezkerreta egiten dezutelako askotan, ordan, automatikoki egiten dezute. Ordan, jarriko leheneko 2 isa. Hau ezkerretan, aldatu gabe ezarre. Honek ez du isa, horrek eskubira joango da. Honek isa du, ezkerrera eraman behar dugu, zerra egiten, batutzen, bestaldera, kentzen. Berdin. Ja, ezkerreta eraman ditut, isa dituztea. Oain, guazen jartzea, lehenengo dagoena. Hau dela, minus 7. Eta gero pasatzen dena, hemen daude, ezta? Hau da pasatzen dena, berdintzaren ezkerrean delako. Batzuk iten ez dute marra bat buruz, ikusteko ezkerretik eskubira joango dela. Ezkerretik ara joan behar du. Ordan, zer da egiten, kentzen, bestaldera, batutzen. Gehi, bueno, guanan dezakegu. 2 ken 4, ingo dugu, parentesi artean. 2 ken 4, isa, berdin. Eta hau zen bada, minus 7 gehi 3. Ikurrak aurkako dutelako, inbarra, diferentzia. 4. Minusaren alde. Minus 4. Ordan, urrengoa. 2 ken 4, minus 2. Isa, berdin, minus 4. Bueno, oan hau bestela pasa behar da. Kontuz, ez da kentzen aidena batutzen. Zehemen ardien, bider dago. Orduan, biak ari dira bidertzen. Kontuz azkeneko pauso hontan, isolatu hontan, beti da, zatitzen pasa behar da, gehienetan. Orduan, bidertzen nahi dena, zatitzen. Jarriko dugu isa berdin, lehenengo dagoena, minus 4, eta gero pasatzen dena, minus 2. Orduan, minus 4 zati minus 2, biak minus dutelako, emaitza da, plus 2.
ekuazioa ikustea, soluzioa baden edo ez den. Bi jarriko dut, isain ordez. Bi bider bi, ken hiru berdin, lau bider bi, ken zazpi. Bi bider bi, lau, ken hiru, eta lau bider bi, zortzi, ken zazpi, hau da bat, eta hau da bat. Eta horren, hau, soluzioa izango ditzake. Horren, hasi barko dugu, beste ekuazio batzuk, parentesiakin eta zentratzailearekin. Beste bat arte, agur!